Zer dugu objetua edo pertsonaia? Pertsonaia duguta ez dela alaia. Izaki biziduna edo talurpean. Lanean ibiltzen da gainera nekean. Emakumea alda edota gizona. Ez du generorikan eta oriona. Lanean ibiltzen bada, beraz bitorrezta. Bere modura egiten duela protesta. Politikaria edo da kirolaria. Egia erraniten du kirola handia. Irakaslea eta lana nik ez ditut batzen. Bere lanean beti bai dela nekatzen. Futbolaria edo da pilotaria. Dela Lesaka herrian pertsona handia. Lesakat famatuak asko ote daude. Lesaka inoiz ez da pasatu de balde. Pertsona handia bada Manolo Arozena. Arek emango zion noizbaitin problema. Manolo kirolari bihurtu ote da. Kirolaria izaten badauka aukera. Kirol handia egiten du entzun zazu Xabi. Entzun zazu kariño da dela kirolari. Kirolari handi bat tamainan ote da. Handia da Lesakan hori da aukera. Nik erran behar nun zela berai Julian jantzi. Begira handi hoiek gaurko hontan antzi.